Hala, berriz ere ongi etorri, juntatzen bali mazirezte gutarat, berriz hemen gira 1000 frankan, erran bezala ostean. Elit mailean diren, elit maileko bigarren finala ordena dugu, eta lehen partidan ikusi dugu, beraz, peio gizan dut nagustu dura eta irabazi duela bere lekoa finala erdietarat. Eta aldi untan, beste bigarren finala laurden untarat, beraz, Simon Lambert lehiatuko da gorriz izanen dena, lehiatuko da Mikael Darmandrai lekuko pilotariari, beraz horren irabazduna lehiatuko da Batik Dukazuren kontra finala erdietan henluren asteburuan, ikusiko duguna ere kanaldudeko uainetan, beraz erran bai nuen astapenean, beraz kanaldudeko urbiletik segitzen du, eta hiru asteburuetan hemen izanen gira 1000 frangoko trinketa polituntarik, beti behar da, frango puita dela trinketa, zenta Errik Asunu hemengo zuzendariak erranduen bezala, eskolarriko zuzendariak. Erriko etxeak dena berriz egindu, berriz antolatu du argia, eta zinez LED delako horiekin argi eder bat emaiten du, eta kanaldu den untxan zabaltzen alko dugu. Beti Franziska Ricard gurekin, beraz, berriz ongi etorri gurekin, aholkulari teknikari gisa gurekin enekin partida komentatuko duzu. Bai, berriz ere egunon ikusle guzier. Bai, egia trinketa hau biziki polita dela. Arratinatua izan zen aintzineko pareta, eta sustut argitze hori berritua izan den. Eta beti horretzen gira trinket horietan, baziren neon delako horietan, eta zela iruan denetan, lerro batzu, eta kasi pilotariek ere jenatzen zuztenak, zenta pilota goiti joiten zelarik argia begietan hartzen zen. Aldiuntan LED delako horiekin egin dituzte, dena eskuinetik dira, eskuineko zokoan. Ez dute bate trabatzen, eta gainera argitze biziki hobeago bat emaiten du, eta hor zinez argitze xuri bat bada, eta baldintza, behar diren baldintza guziak bada pilotan hartzeko, salbu gaineko galeri horietan, eta ere ezpaitira antzi behar, pariatzaile horiek ezpaitira hemen, eta ezpaititugu entzuna azten ahala, hori giro hori falta da, trinketuntan. Hala, beraz, partida hastiko da iztapagoiti behiti, azken argazkiak hartzen dituzte, hala, ipatzen dugu telebista kanalguden, bai eta ere sare horietan ikusten alira pilotako argazkiak ere, argazkilari ezaguna den Marko Mitu hor dena, eta hainiz argazki polit egiten duena zinez pilota untsa ezagutzen duena, eta beti placer bat horako argazkian ikustea. Bai, egia da, gu kanaldudekin emaiten dugula partida hori, baina sare sozialetan ere ageri da, pilota txikiri esker, eta behar ba, oiztean aipatzen bainintuen pariatzaile horiek, nahi baute sari sozialetan sartu, hantik beretik pariuak egiten dituzte, eta behar ba, hola, ikusiko dute, bai, zinez badirela segitzaileak, eta hor, aholkuak edo pairioak emaiten alko dituzte, sari sozialetan, ikusiko dugu kasko xuri horiek horietan sartiak direna. Hala, beti Christophe Zorondo epailea ere hor izanen da, bestan dena bigarren partida unen judatzeko. Jatzko finalista eta aurtengo B maileko Frantziako txapelketaren txapelduna ikusiko ditugu parez par. Eta pentsatzen dut jokoa oso desberdina ikusiko dugula bigarren partida hontan. Mark Damendrai gazte-gaztea da, eta bere bizitasun hori nahiko du ekarri trinketerat. Aldiz Simon Lambert, uste dut, 36 edo urte dituela, eta horrek baditu zonbait ikusirik, eta xaz ere heldu zen finalera ino, behaz badakigu ahal gaitzak badituela defentsan, eta gero espalimadan bortizki ere kintziak trinkatzen ahal dituela. Parioak aipatzen zinintuen ostean Franziz, zomite eusko bat zinintu pariatzeko, noren alde intzintazke? Egia erran, gaztetasuna iduritzen zait behar ba abantaila ukanen duela. Salbu, Simun badakigu defentsan lan handia egiten duela. Baina, eman dezagun pario bat gaztetasunari. Uklinaren alde, beraz, ikusiko.
Hala, beraz, Simun Lamerrek ukandu sortea beretako izanen da lehen botea. Zentsatzen ditu pilotak eta iduriz hautua egin dut, abiatuko da beraz lehen botearen egiteko beraz. Partida berrogoi biztan dena eta... Paribar libro? Paribar libro. Uhainen bidez ere egiten ziren bezala. Zenta, denak, pariatzaile horiek denak ekipateak dira, badituzten beren smartphone eta horiek guziak, odean parte hartzen handute egia. Hala, eta lehen mutia erdi-zerdi egiten du, airetik Simunek, pilota edera Mikel Draientzat, ezkerre buruz behen ez du lortzen. Ez du sartu, sarean, eta hala, Simuntak tinkatzen du pilota esti-istia, horre eskuinez, berriz emaiten du, tinkatuz beti, kasu, zeginen du, ez, gibelea taulaekin, hor itzuliko da pilota pareta eginez, Darmendrai, bortizki joiten du, hor bada, ostion ez ginuen lakoik ikusi, baina ez du sartu, sarean, eta Simunek beti bitzen, aldi honetan pankupea, eta pankupe pareta, eta hor ikusten da, zinez beste indar bat. Bai, zinez, Mikel Radamandraiek lehen punduan berean erakutsi du gestu bat eginez, nahi zuela zinez untsa egin trinketuntan, eta nahi zuela beraz igotu finalerdietarat, ikusten duzuen bezala gestu hori esker. Boteare bizi-bizia dinda, baina Simunek bildu, aldi honetan zeginen du, berriz ere pankupe. Untsasko eman dako, aldi honetan biziki poliki eta pika gauzitu du, eta bi kintze, bi iskimotz. Zinez, nahikeria haundiarekin heldu da eduriz Mikel Darmandrai partida untarrat. Mutiko azkarra da, hanketan azkar da, eta pusatzen du zangoen gainean, eta indar haundia emaiten du pilotari. Horre, bizi-bizia botea behinan paret egin du, airetik hartzen du, tinkatuz, aldi hondan Simun tinkatzen dio ere, eta hor pumpasare. Ez dugu ikusi hono Simun taulatzen, bakarrik pumpasare airerat emaiten. Laguntzaileak ere baituzte, biztan dena pilotari horiek, ostian ziren Pampila Duz eta Alen Giabeher, horiek likua utzi dute. Ikusten dut Mikel Darmandraien ganat joan dela, Mikel Darmandrai joan dela Mikel Larralderen alderat, eta aldi honetan hemen badu Simun Lamerrek ere laguntzaile bat, gure ondoan dena. Eta Simun espalimada borskizki ere, lehen saka hori egin du, ezker sakatuz, tinkatuz, eta bukintze eginez, lehen berdintzea, bina berdin. Eta lehen pundua beraz botetik hor, Simun Lamerrentzat. Berriz abiatzen da. Kasu, pala, biziki zaila biltzeko behinan Darmandraiek bildu, eta kolatzen du eskuin, taula estiki Simunek, zokoan da Mark Darmandrai, azkarki geiten du pumpasare Simunek biltzen taularat, kasu, bortizki aida, sobera, ezkerriko pareta kausitu baitu, Simunek biltzen erdiran utziz, Darmandrai pumpasare, Simunek bipaetak eta paret eginez, Ez dako sortu. Galdegindu Mikaelek galdegindu potoa unkitu da zuenez, baina ez du unkitu male euski. Simunek egiten du taularat, eta bi pompe egin ditu, eta trompatu du marka. Eta Simun haintzinean. Hirugarren pundua bere alde izanen da. Hiru eta biga, ostera ipatzen dintuen boti eroak, beraz Mikel Larralde dela Mikel Darmandraiaren alde. Eta hor Simun Lamerrek du bat iztirrigoen hemen taula hunen gibilian dena. Horiek eman dute aholkoak beraz gure bipik egungo atxaldun goizuntako bipilutuariak. Eskoin txakatu du aldi honetan labur gaire, eta Mark Darmandrai bildu du behinan ez du sarean sartu. Mark berriz joiten. Francis, barkatu nahi duzu izenatu Mark, baina Mikael da. Barkatu. Anaia du Mark naski. Mikael, barkatu. Ez da makurik.
Ale, Gibel, airetik Mikel Darmandraiek beraz, pilota gogorra, eskerraz, alduen bezala. Ara, bipaetak eginez. Simun beti biltzen. Bai, ez du sartzen mementoan. Eta hor behar du gilatu, ez da iten. Eta Simun kasik lekutik aira. Bai, Eta sobera mugitu gabe, leko amerian. joko barriatzen du. Gero, Eta beti bizi da, Maleuski. Eta tanto egin du benera. Zen urrun paretatik, baina ezkerra zentsatu da, baina ez du bildu izan Mikael Darmandraiek. Eta laugarren pundua kanen du beraz, Simun Lamerek. Bai. Lau eta biga dira. Badakigu Simun somiteldiz partida ondaretan eta pixkatak idura erakusten duela. Mementoan azteko astapen nuntan, lekutik aira. Neurtzen ditu bere urratxak. Abiadura emikian behar ba ikusiko duzue hor, nola bukatu den tanto hau. Ara, pankupe egin du, eta gero... Eta ezin du neatu ezkerraz. Jantza biskatekin. Eta Kristof Zorrondo epaileak alainan atxatu du besoa erraiteko falta zela. Ale, laugarren botea beraz, Simun Lamerentzat. Erditik beti, erdi gileko sare untarat, eta bai, zuzenean sartzen da. Beraz, bere bigarren botea izanen da. Naiz eta Mikael Darmandraiek ez ditu oinu sartu, eta bost eta biga beraz aintzinean da Simun Lamer beraz. Hare. Bai, Mikael indarka hasi zen, eta pilota batzu ere erdian eman ditu ezkerriko paretarik. Joz, eta bai, ara, Simun ere... Eta berriz, berdina. Hori, Simune biziki ontsa neurtzen ditu gauzak. Ez du ala ondirik, baina behar dena badu, gireko sareat maiteko, zomeit aldiz sarean sartzeko edo iskimotza lortzeko. Aldiz, Mikaelek beharko du mugia hasi, nahi badu joko biskat egin. Are, berriz ere, atxitzen du, gauza bera. Eta bai, frantzesez erraiten dena, ez dela bik hiru gabe, eta gauza bera egin du frantzesez. Ez dakit nola erraiten den, pentsarazten da, eta kopiekole delako bat, eta hor, aste honetan presaski irakurtu dut, sortzaile den, ez dakit bere izena, kopiekole delakoa sortu duena ordena gailuz, zendu dela, beraz, hala, usu denek erabiltzen duguna. Eta gainera, Simun bere lanean neurrietan nahi da, eta zinez, bakigu, kasik, gauzak, beti behar den bezala egiten dituna. Zomait aldiz ahultzen da akiduraren gatik, behinan bestenez, ez delarik akitua, eta hor, antzu biskat hartzen du. Eta gainera, denbora laburrez, izpailu lau ikintze egin ditu. Lau segidan. Lau garen txakea da, segidan uste dut. Bai, hori da, hiru sartu ditu Gibeleko sareguntarat, eta hor, Gibeleko taula joan da, eta pilota edera zuen Mikael Darmandraiek, baina Maleuski petio bat egin du, marraren azpian eroriz pilota hori. Ale, berriz abiatzen da, 8 eta biga beraz. Bai, eta mementoan Mikael Gilian da, eta Simon aintzinean trinketuntan. Eta hori espalimada aldatzen, Mikael entzat zaila izanen da. Zenitzen dugu, ale, nahi lukela untsa egin Mikaelek, eta pixkan zainetan dela, Bai. Hale, Simon, goxo-goxoan, lekutik taulatzen du, gilatzen du Mikael aintzineko jokolari bat da, beretzat ez da postura oberena, eta ara, pankupe, pik. Eta bai untsasko, goxo-goxo eman dako. Behatzi garen pundua, beraz, Simun Lameren alde. Ostian, hasi zen aintzinetik 6 eta 0 peio gizan dut. Alde honetan, Simun Lamer dugu antzinean, zilo bat egin duena. Zazpi kintzetako ziloa, beraz. Beti izan dira, eta ahal gutiagoko pilotariak buruzburka biziki unak izan direnak. Ala nola Jean-Baptiste Garrat batek, gaitzeko jokoa erakusten zuen. Amaturetan ere bazen Matin Garrat bat, senperen. Eta horiek beti gazteak balin baziren kontrarioak eta indar handikoak ere, beti neurtzen zituzten beren pilotak. Eta finala hainitz irabazi zuzten. Eta hoi ikusten dugu ere, Simun, Espalimada Mikael
jokoan sartzen gehiago, hor lekian dela, ez da biziki korritzen, eta pilotak nahi duen lekurat emaiten ditu. Eta nahatua da hor, Mikael erakutsi du hor, mintzatu da, erakutsiz, etzuela nahi duena lortzen, Maleruski, eta zenbakiak ere bere kontra dira, 10-2 baita antzuan gorria. Simun pilota edera du berriz ere, tinkatzen du ezker, Mikael ez du baliatzen ahal, berriz ere Simun, pumpe bat taularen gainean, eta berriz ere pilota edera beretzat, taula luzeago bat, eskuinez berdua lotu, baina erdian uzten du, eta hoikoan, berriz ere gibelerak, eta hori sartuko da, ez da sartzen. Hor kasu, moztuko du. Txasko berriz hor da, Mikael, baina ezin du uneatu. Moztu. Ezin du uneatu eta ikusten duzu emetzela zuen pantailen aintzinean, lurrian da Maleruski Mikael, sofritzen du partida hastapen untan. Bera da gin triketeko zokorat, gero aintzinean utzi du, eta goxo-goxoan Simunek eskuineko pareta hori baliatuz, pilota leherra du, eta Mikaelek ez du bildu ahal izan, eta 2-0 ginen, uste dut? Eta hori, 2 eta ez du erreten ahal, hor gauza luzerik izan denik, Ez, gauza guti ikusi dugu momentuan. Simun. Eta gainera hauek hasia da pixkat nardatzen. Hama bi hikintzi, segidan egin ditu pilotari gorriak Simunek, beraz 2-0 galtzen bali mazuen, 12 puntu segidan egin ditu, 12 eta 2. Berriz abiatzen da Simun. Baina hastapena da, oino. Gibeleko sareat, nola mugia azten du Mikael, gana ere biziki poliki bildu du. Gion behar da, ipun pasare sartuko da, bena bildu Simunek. Eta hor, gainetik pasatzen dio, hala ere itzultzen da eta ezkerraz bitzen du. Pausatzen da, baina hori izanen da Simun. Ezkerraz, Gibel. Ez du bate untsa pausatu. Eta komedia. Hala ere taularat eman du, Simunek bitzen du, tinkatuz pilota taulari gabe. Eta Mikael berriz erdirat emaiten dio. Eta Simun hausitzen hasi da, taularat. Mikael biltzen du, Simun ez eginen du, goxo ez, erdiuntan erdian uzten du. Mikael baliatuko duen, xiroaikin. Ikusten dugu, lasterka ez dora behar da Simunek sobera eginen. Eta Mikaelek behar duela pilota plomatu. Eta entzuten dira alere somitxaro, behar biztan dena ez dela iniz publikorik, baina eskularri taldeko elkarteko laguntzaileak hor direla partidagunen antolatzen, eta biztan da Mikaelek pundua egiten duelari nahi dutela lagundu eta txarotzen dutena beren punduak. Beraz, bi pilotariek lehen pausa egiten dute. Hemen Gibel untan ikusten duzen bezala, Mikael Larmandrai, Mikael Lajaldekin, ahulkoak emaiten eta trago bat edaten, nola ez. Hemen ere Simun Lambert dugu Batiste Irrigoenekin, ikusten duzuen bezala, zuen pantailetan. Hiru eta 12, janten ala, Simunek untsaskoak eta hasi duela bere partida hasteko. Hasteko lekian jarri da, bere lekia egin du erdi hortan, eta hortik barriatzen du jokoa, biziki banatzen ere, ez barriatzen bakarrik, eta Mikael lasterka ibiltzen da mementuan, beti defentsan, alta indarra badu baina ez du baliatzen ahal, eta mementuan hasteko entxeatu da baliatzen, baina sobera bortxatuz berriz ere pilota erdian eman du. Ikusiko dugu bere sakeari esker berriz lortuko duen hastapenian ikusi dugun bezala. 3 eta 12, ez da gauza hainitz eginik, eta bada denbora gauzak zuzentzeko Mikaelentzat edo argitzeko Simonentzat. Abiatzen da, bizi-bizian, joiten da pilota eskuin, baina itzultzen da, eta hor ez da sartu, ez du xantzaik. Biziki poliki airetik eman zuen sareat, baina ez da sartu, aldiz Simonena. Eta sinditzen zuen sartzen zela, baina ezin du bildu alizan, beraren ez dako sartu, baina bestia Simonena Maleruski sartu dako pilota, pumpa sarean.
Beraz, 13 garren pundua egiten dako, 13 eta 3, 10 punduen eskarta. Hala ikusten dugu pilotari bat abiadura nahi duela eman, mainan ez duela lortzen zenta ez da sartzen. Eta aldiz bestia, egoiten da bea, defentsan gaitziko lan egiten du, bi eskuz, eta aukera duelarik esti-estiki emaiten du behar duen lekian pilota. Are Simon botean, ezker, zaila da biltzeko behinan bildu du Mikaelek, guaiz eginen du taularat, luze behinan ez sobera, berriz ere pilota erdian du, berriz ere taularat, hori luzeagoa da, Mikael biltzen nahi dut ipoiki, kasu, tinkatia da pilota, are. Txasko emaiten dako Simonek eta beti nekeziak Mikaelentzat eta gibelian egoiten zen eta lehuntan ez du ere eman izan, ezkerreko pareta onkitu du. Eta beraz, 14 pundua izanen da Simon Lamberrentzat. Beti ikusten da partida haunten bakatu Franzisa. Ikusten da Simon azpitik ere joiten duelarik pilota xuxenatxe izan duela eta efetu pixkatekin ezkerra irerat joiten da, ikusi da, pumpe bat egin du eta gero ezkerreko taulara joan da. Eta biztan dena biltzeko hori biziki zaila da. Hori badaki saitzetik hartzen, badaki ezpitik hartzen, eta beti tinkatzen ditu pilotak. Simon Lambert ezkerrat buruza, aldo emezela ezkerraz Mikael Darmandraiek. Pankopia utzin du. Uts! Utzin du, baina laire, pumpasare joiten zen. Piskan narratua, Mikael Darmandrai, nahi luke untsa egin trinkentortan, untsa ezagutzen du trinketa hau, eta male uski ez du lortzen, miskata nahi luke berba sobera fitea izan, sobera bortxuka izan, eta ez du lortzen nahi duenaren egiterat. Eta tantok ez dira lehen ukaldian egiten, baina gero eta behar da berriz plantatu presti zaiteko, eta mementon batzu bortxatu ditu eta gero eman du pilota erdian, eta Simonek horiek tinkatzen ditu, eta hori ere txaka ona. Bortitza hori, eta bai, segidan ahunat jindela, gibeleko sare untarat, 5. izanen da Simon Lamberrentzat. 5. pundua eta 16 eta 3, deskarta beti haunditzen ari dena ere. Ikusten duzu emezala Erika Xionuri jindako zuzenean eskurat, pilota hau. 5. botea beraz, 16 eta 3. Ale, Simon Lambert botean, erditik, beti azkar gibela buruz, baina aldeuntan Mikael lortzen du airetik, pilota edera Simonentzat, beti ezker, goxo-goxoa. Zinez goxoki ari da, erakusten du, goxo-goxoki ari da, bortxatu gabe. Badaki, bere irriskua dela partida ondaren akitzea. Odean, astapen hori seurtatzen alba du, sobera akitu gabe, finitzeko indar guziak atxikitzen ditu, eta egun, nun ez den agunta hultzen, zaila izanen da Mikaelentzat partida horren itzultzea, zenta Simon ikusten dugu, lekian. Are, berriz ere, sarkatzen du. Hamazazpitan da dira, zinez ziloa ondia egin du, goietara turbiltzen ari da, bakarrik 3 pundu tipi Mikaelentzat. Eta ikusten da, bizitasuna emaiten balimada Simon ez dela konfientzian, behinan bizitasuna horren emaiteko behar dira pilotak plomatu, eta ez barreatu Mikaelek egiten dituen bezala, ezkerreko pareta hori sustut ez unkituz. Eta hor ere berriz ere... Taula polit bat, gibilan atxikitzen du Mikael Darmandrai. Hau batik utxin du. Berak ere badaki egiten. Hau batik utxin du. Berak ere badaki egiten. Laugarrena eta heldu da berriz Mikael Darmandrai behatzen du Mikael Darraldi buruz ikusteko nunden atera bidea berentzat, eta senditzen du nekez ari dela eta gako batzu eskaz dituela Simonen trabatzeko. Ote laburra ezker, untxasko Simonek ezkeraz. Ez pausa. Eta berriz gibel, Mikael. Ez da konfientzian, ikusten da. Are, Simon taularat, azpirat ez da sartu sarean, poliki bildu dako. Eta berriz ere Simon taularat emaiten dio. Tinkate, ez dira biziki urgun ebitzen, pixka luzatu du Simonek, Mikaelek bildu baina erdian utzi. Eta Simon beti aintzin hortan da.
Eta ez da, ara, hiruaren kuadroan da, eta hortik jokoa banatzen du. Ere buruan ikusi du, kasik Mikel Darmandraiek utzia zuen pilota hori etzen sartua ere, baina bere buruan utzia zuen eta uste zuen sartuko zela, eta ikusten da bere buruan ere nik ez dela, eta mementoan genditzea nik dela beretako, zenta hor zenditzen du, atera bidean nike izanen da. Hemezortzi pundu beraz. Aha, fite doa. Simonentzat, hemezortzi eta lau. Hori ere sartuko da. Bortitza da, eta bai, gibelunta txartzen da, 19 izanen da. Eta bere 6 botea da, Simonen alde. Guria apaltzen du, Mikaelek. Zaila, zako sinestea, itzultzen alduela partida hori. Arta behar du, agotu biskat. Are berriz ere, Simon. Abiatzen da. Are, saka, gibileko sareat. Ez da heltzen aldiuntarat, ahalduen bezala Mikaelek, pilota edera Simonentzat, zer deliberatzen du. Ez, itxein du. Ez du ezker joa izan aldiuntarat. Eta Mikaelek ez du baliatzen. Eta gero, komedia, bizten dena, are, Simon beti atakan, ara. Gozo-gozoa pumpa sarea buruz emaiten dako, Simonek. Are, hor bada aukera. Hor bada aukera. Ara, berriz kasu, eginen duen, pareta. Sartu, bai, Simonek deiten du eta tinkatzen. Eta Mikaelek ez du baliatzen. Are, huei komediatzen eta gibelea joan beharko du. Eta Simon erdi hortaik, eginen du. Ara, entzatzen da, bipaetak egin ditu, ez da pausatu behar. No. Ara, Xiroa ustion erten nuena, Xiroa ez da Simonen alde izan. Simon sobera konfiantzian zen, uste zuen pundua egitea egin eintzin, eta berriz eintzin ateman dako, nahiz eta hor izan hortzen Mikael. Zobeko zuen behar bat gibelera joitea, baina aldiuntan... Simon Xiroa jodu, baina Xiroa ekarri du pilota Mikaelen gaineat, eta behaz Mikaelek bildu du. Eta gero, tantoa egin du. Hala, pausaldi bat hartuko dute gure pilotariek, beraz. Hemeretzi eta bost baitira, 5. pundua beraz Mikel Darmandraientzat, eta behatzi beraz Simon Lamerentzat, erdietarik horbiltzen da. Atsartzen dute Simon. Kansik eguardi dugu, beraz Simon Lamer iduriz goxatua da, eta hartzen ditu beraz indarrak partida honen segitzeko. Hala, Mikel Darmandrai eta Mikel Larralda beraz. Erran eta erranari ikusteko nondik den atera bidea. Saka hori seginen duena. Nun entxeatuko den sakatzen, zenta behar du zerbait lortu, abiatzen da. Eta ezker bainan, bainan taularat eman du. Sobera, bortxaka ari da, eta... Beharrik pareta unkitu du Simonek. Agunt kexatia da, Mikael, eta ez du bate plomatzen pilota. Hor, bildu du, goxo, tinkatuz, hor pilota edera du, ez du baliatzen. Eta Simonatik behara, tinkatzen dako. Eta bai, bitzen du, doidoia. Hor ez da, bai, da ono, bizi da, bizi. Simonek seginen du, taularat, zokorat txokoan atxitzen du. Eta bai, pundua, jokoa gorriaren aldeko zen, aintzinetik ari zen Simon Lamer. Eta bai, lehen kolpoan espaldimada bigarrenean, hirugarrenean aldiuntan lortu du. Beren hogoi garen punduaren egiten, partidaren erdia beraz hor du Simon Lamerek, hogoi eta bost. Eta horre ikusi dugu, Mikel Darmandraiek sofritzen zuela gibeletik arituz. Bai, hor zinez enerbatia da. Eta ez du bate kausitzen behar duena. Eta beraz gero pilota erdien emaiten du, eta Simon berriz jokoan sartzen da, eta defentsan emaiten du, beraz eta Mikael defentsan, gero intzineko pilotaria izanik gainera, taula horiek eta ez ditu sobera maite, eta falta egin dezkan. Hore labur bat, baina biziki ontsa bildu duena
Mikaelek, azpian da, hau, ez da sartzen. Goxo, zinez ari da, Simon Lamer. Hau ere, beti punpasare, ez du bortxatzen lehen txarean emaiteko. Ez. Etzen dugun anta. Eta lasterka ibiltzen dena da Mikaele bakarrik. Simon ez da bate ibiltzen. Eta ara, eta hori akitea da. Eta ez du lortzen, hori ere azpian da, zaila da. Alde honetan ukanduz, eta pareta jo du, eta Simonek ez du bildu alizan. Pundua bat du, baina male uski ez da kontent bere buruaz, zinen, ahaluen bezala egin du pundu hau, baina senditzen du, ez duela gaina hartzen ahal, eta ahalden bezala ari dela. Eta ez nahi din bezala. Bai, eta badira egun batzuz bortxatuz gauzak aixe egiten dira. Baina egun ez du lortzen, ez dira sartzen ere, ez du xantzaik izan, iskin batzuk handitu beti Simuni montsa itzuli dienak. Baina, tematu behar du segitu. Bote hori zeiten du gireko sareat, baina azpian da, eta Simunek Simun etzen untsa plantatia, eta ez du bildu ala izan. Hala ere, gogo falta ikusi dugu Mikaelen bote hortan. Hala, lehen botia beraz Mikael Darman jaientzat. Zazpi eta hogei. Aipatu duzu prestakuntza buruz buruka importanta zela mendian eta hola. Aipatu duzu ere amaturak ez zirela hartzen ahal ez gazteak, ez helduak ere. Beraz, zuhurtuko zer da importanta gara juntan amaturentzat, beren forma txikitzeko pilotan aritzea jotzea eskuarentzat, forma txikitzea fisikoki zer diozu? Sasoi juntan oso zaila da jotzea, zenta nun ez den plazatipi bat etxian. Zenta debekatua da, bilen azka hartzea. Eta bakarrik ere debekatua da, pilota plaza kanpoan ere hartzea. Bilen azka. Bilen azka. Eta gainera ez duzu zure etxetik kilometro bat batean bakarrik ibiltzena. Hori ez dakit noiz hartio iraunen duen, baina zaila da, pilotan sustut eskuska hartzeko. Aukera bakarra litake, kilometre bat barne, bali maduzu xantzarik baiteko pilota plaza bat, bakarrik hartzeko hori da. Baina sasoin jontan azaruan izan eki, egun demora derrala, baina ez da beti hola, eta gainera, trinket guziak zerratiek dira, ordean biziki zaila da, eta talde kirol horietan berba ulertzen alda hori COVID hori biltzen aldela. Bakarkako kirol horietan hori dena debekatzea, bitxi atzemaiten dut, baina nola da, eta gainera gure gazteak ze egiren dute, zenta aurrak eta gazteak jadanik kasik estekatiak dira eskoretan, eta ezin dira libratu. Goera berizia, gaiten duzun bezala, horrekin egin beharko ino somita hastez. Bai. Eta somita hastea ipatzen badugu, gu hemen izanen gira ondoko hasteetan ere, luden larun batean, baita finala erdientzat, beraz. Beraz, Peio Larral badakigu deia fixa bat lehiatuko dela Peio gizan duten kontra, bi Peioak erraiten zinuen bezala ostean Francis. Eta bigarren finala erdiko, bat itia dukazu, jasko xapelduna, hemengo irabazlea eriko da. Noren kontra hori ez dakigu, baina dakiguna da Simon Lamberreko untxa hasi duela partida hau, zenta entzinan da. Hala, berriz ere atakantzelarik Mikael itzula azidu pilota bat gilean, eta Simon eskin motza ukaldi batez berriz atakan jarri da, eta iskin motz hori lortu du, eta konfientzia berriz emaiteko Mikaeli hori ez da oberena, zenta... Biadura Mikaelan ikusiko duzuen, lortu duen, zintzuena, eta bai. Untxasko eman dako, 21 pundua Simonentzat, 21 eta 8. Konfientzian da, Simone, ez du arazorik, kusiko dugu txaka hori berriz ere gibeleko sarerat emanen duen. Bai, ala da. Aires Mikaelek. Badalekia. Egiteko, ez du lortzean,
eta hor postatuko ez. Pareta, hor bada demora plantatzeko, bai, airetik, pultziki poliki, Txasko bandako bai. biziki poliki, hori behar da horiatu, Hain zinen da hor, zeinen Ale. dugu, eta sareat, eta bai. bortxuka, baina aldiuntan lortzen du, bigarren sarian sartzen da pilota hau. Behatzigarren puntua Mikael Darmandrai. Hale, nahi dugu sinitsi beretako, oino, ez dela partida bukatua, ostien gibelago izan da. Bai, piskat urbintzen nahi da, behatzi eta goita bat, bon, ez da deus eginiko oino, bidan ostien emeritzi eta lau ziren, beraz, hamabost puntuan deskarta bat zuen, hor, urbilago da hamarretarik, hamabostetarik baino. Oino indarrak egiteko Mikaelik, usten duzu, bere nahikeria, untsa konzentratua egiten dela, beren botearen egiteko. Baina saka laburregi egin du, eta Simun behala, eta gainera entxatu da pausatzen, azpian da hori, bilduko du, bai, bildutzen du, eta hor Simunek zeiten du azpian berriz ere, Simunek ez du lortzen, sarean, eta hor biziki puniki, hori behar da bildu, ez, bai, zeta ara, lasterka bili behar duelarik Simunek, lanak bat ditu. Nahi ikusten da, Mikael bere indarraekin gauzak onak egiten aldituela, aldiz konfientziak aldia baitu, ez du lortzen, eta akats batzu egiten ditu. Hor xantzak pixkat emanik lortu du kintze egiten. Bon, baina hola urbiltzen da ere pixkat, ameka kintzen desberdintasuna bada. Urbiltzen da hor, hamos puntu bazuten deskarta, hogoi eta bost ziren, eta hor bakarrik hameka dituzte, eta bat eta hamar, bost kintze egin ditu Mikaelek. Pausatuz, behinan Simon, ez, bildu aldu, behinan ez. Hor beden Simon lasterka iskat, berba akita hasiko du Mikael, eta urbiltzen nahi da, amarkintzeren bote hori behar luke piskat plomatu, zenta hor ez da aski luze, aski gora, Simonek biltzen ditu aski aize. Ikusiko dugu, Mikael, horrekoan altxatu du, eta hor sobera gireko taulat eman du. Hala ere tinkatea da piskat ezker, Erefera emeki gintzako, hori aldiz erdian utzi du. Eta hoi, Simonek biztan dena, taulat, hola pilota edera badu. Erdian utzi du berak ere. Kasu, Simonek zeginen du, taularat, eta bai. Zinez ikusten da, konfientziak heldu duela. Zinez gibelka ari da, gibelka alduen bezala ari da, ez du lehen puntuan erakutsi dituen nahikeriak erakusten, uskia Mikael Darmandraiek bortiz da beretako. Eta Simonek hartuko du, beraz, pausa tipinu bat. Hogoita biga eta hameka partida hontan, bigaren finala orten hontan, beraz. Bai, ikusiko dugu Simon nola segituko duen. Ala Mikael berri soldartuko den pixka bat. Hor, ez da memento txarrean da, Mikael. Eta Simon ere ikusi dugu, ala ere, utxin dituela. Hor, astapenean sartzen ziren pilota batzu, hor azpira joan dira. Eta berba, ez du astapeneko kintzeetan bezen untxa plomatzen. Odean hor izanen dira berba aukera batzu Mikael entzat berriz jokoan sartzeko. Baina, hementik aixe da, trinketaren barnean delarik ez da bate berdin. Osten, aipatzen ginuen pilotako aktualitatea pixkat harin dela alainan trinketetan, naiz eta pilotariak ez diren hartzen ahal salbu, hemen profesionalak edo elektropro edo maila horietan, hatik buleguetan eta bada aktualitatea pilotan, zenta izan dira bozak azken aste hauetan bai Euskal Herriko batzordean, eta baita ere ondoko hilabetean izanen dira bozkak federakuntzan. Pilotako Euskal Herriko komitean ez da sobera berrikuntzarek izan, zenta berriz presentatzen zen Jean-Michel Garaiar bere listarekin beste mandoto bat eginen dute. Hatik bada sorpresa bat gehiago sorpresa egan nezake Frantziako federakuntzan, zenta bi zerrenda badira, segitu duzu horiek, Frantziz, biskata? Bai, egia Eskoleriko batzordean gauzak lana eginda, eta behaz
iduriz elkarte guziak aski ados ziren, zenta lista bat bezik etzen aurkezten, eta beraz, gehiengoa lortu dute, eta gainera denek adostu dute, ez da neore bozka eman gabe egon denik, hori lehen biziko gauza, eta egia, Frantses Federakuntzan bi lista izanen direla, ordean bat lekian dena, eta gainera berritzen balimada ere ukanen ditu Eskolegiko Batzordeko ordezkari batzu, eta aldiz beste lista kasik berria, hainitz pilotari oiek osatzen dutena, idei berri batzuekin, ideko manera berri batzuekin, aldiz ikusiko nok irabaziko duen. Garaiuntan biziki zaila da programen aurkezten ere, ordean ez dakit entzun dut bideokonferentzia batzu izanen zirela bai batentzat edo bestearentzat, eta hauteskundeak beti izanen dira abenduaren 12an uste dut. 12an hori da, bai. Eta hor ikusiko dugu nor gero kudeatuko duen Euskal Herriko eta Frantzia guziko pilota. Bai, elkartek bozkatzen ahalko dute, bai eskuin eta Frantziako Liga guziek ere bozkatzen ahalko dute ondoko astetan, beraz, bai, izenak aipatu dituzu, bi lista bazirela, beraz, lehen lista dena barne dena eta Frantziako lehen dakari dena Lilu Etxoberriarena, eta bestian parian okaren du, beraz, Bergero eta Duprat, bikote bat parean presentatzen dena. Beraz, jingiten berriz gure pilotako aferetarat. Bigarren finala laurden honetan, beti aintzinean dugu Simon Lamer. Franko Aixe joan zen, 5 punduren 15 antzua zuen. Hogoi eta 5 abiatu baita biziki azkar, eta orai, Mikael Darmandraiek gaiten du, nahi duela, beretako ez dela partida finitua, eta entzatzen da beti lotzeat, 13 eta 23, 10 punduetan da, baina berriz Simon Lambert botzean. Ikusten da, ez da, oin urgun, Mikael, baina ez da bat ere konfientzian, eta aintzineko tantuan ere, bazuen aukera tantoren bukatzeko, eta autu gaizto baten gatik galdu du kintzeak. Eta hor, ikusten da, Simon zinez leku beretik ari dela eta ez dela mugitzen, eta pilota bizia diten bali matzako utziten duela. Eta hor, Mikael okandu pagara da sarean sartzeko, aldiuntan bizikiuntza egin du, eta hau biltzen da, 14 eta 23, bederatzi tantoren diferentzia. Baina, burumakur ikusten dugu oraino Mikael, eta autu ez oinonak egiten ditu. Ikusiko dugu sakean nola eginen duen. Ikusten duzu hor panteila hontan, zinez nola konzentratua den eta ez duen deus usten Mikael Darmandraiek, zinez abiatzen delarik botatzera eta behatzen du zinez lekuari nun nahi duen bere pumpea egin bere pilotari eta ez da hortik ateatzen botatzean. Horre, autu berezi bat Simon aintzinean zen eta hala ere aintzinean emandako, gainera pausatuz eta ez ontsa pausatuz. Ordean, berba gazte baten autua, zenta nahi dute beti ikintze eder bat egin ontsa pausatuz, baina indar piskat emaiten delarik pilota, beti bitzeko ere zailago da, eta hor ikusten da, ono ere opari bat egin diola, instantian oparien garaian sartuko gira, baina hor sobera egin dizkio eneiduriko asteko. Simon Lamer, 24 eta 14 pundan eskarta. Beti erditik abiatzen da, gibeluntarat eginen du ez azpetikoiti, ez, aldiuntan ezker buruz jo egin du. Borte zaila bildu duena Mikaelek. Aldiuntan, eta sartzen dako, ez palimadalenean, bigarrenean. 25 eta 14. Baigorriaren alde. Ez dakit baigorriara den, badakita baigorrina izan dela denboran, baina... Paue ondoan bizi da.
bestenez bere aita izpuran bizi da, baina bera uste dut pauen bizi dela, eta han lan egiten duela. Hori ere gauza berezia, zenta berezko horiek baldintzak pilotan hartzeko ez dituzte denek berdin, eta Simon Lamer, hori badu 15 urte bederen, pauen lan egiten duela, eta biztan dena entrenatzeko eta ez dela bate berdina, eta gainera bere inguruan dienak pilota ez dute sobera solasetan, odean ez zinez meritu haundi bat Simonek ukandu, olako ibilbide baten ukaiten berezkoen mailan, zenta aste egunez beti pauen delarik eta pilota ez du aipatzen, hala ere beti mail honean egonda. Bizpairu aldiz uste dut xapelketare edo bederen behin irabazirik Waltarriekin hori hortaz segurniz. Zinez ibilbide on bat egin du berezkoetan, jakinez aste guzian pauen egoiten dela bere lanean. Zuk gaiten duzuna, batzuetan enplegatzailek utzen dituzte posibilitatea trebatzeko eta hola lan denboran edo pixkat arinduz orenak edo adaptatuz orenak. Beran beste atzuntzat bereziago da eta nekeago da. Eta gainera, paua joaitia, oren bat bide bada, eta han bizitzea ere zaila da. Ez zira hemengo giroan, ez zira usaian beste batzuk bezala. Oden zinez meritu handiko pilotari bat da Simon, doainak bazituen, baina hala ere landu ditu eta ibilbide biziki polita egindu berezko hemen. Ara, anartean, Mikael iduriz jatzartu da, haintzineko kintzian gaitzeko sare bat egin zuen airetik, eta berriz jokoan ere plantatia da, eta ari da hobiltzen. Hala, bere bigarren botea du, sartzen duena, nahiz eta etzen biziki bortitza Simon Lamberrentzat, etzen da itzulian jalirako, ben ezin du ere eman alizan maleruskia Simonek. Beraz, sortzi puntan deskarta, 17 lekuko pilotarean zat, eta 25 Simon Lamberrentzat. Hore, tinkatzen du Simonek, kasu, Mikael, Puñoz, azkarrago. Hore, pilotari gaukaren du, pareta eginez, ez, sobera martxatu du, sobera. Toiuka, ez da kontent bere buruaz, nahi luke hobekeago egin. Gileat behar du, defentsan biziki poliki, ateratzen du pilota, Simonek zeginen du taulat, berriz ere, goxo-goxoan, eta aski luzea, ala ere, eta pilota edera du, erdi hortan, ara, pankupe, eta biltzen du, eta hori ere bilduko du. Bizida pilota. Are, ez da heltzen, zekorat, biltzen du, aldi honetan pausatzen badu uste dut, ara. Aldi honetan ez da joanen. Lekoan beren egoiten da, ikusten duzue eskoak pausatzen dituela bere bela honen gainean, eta horre, hatsa hartzen du, halduen bezala Mikael Larramandraiek, zinez, min egindako tanta honek, anitz juz botatu du egiten den bezala, ikusten duzue abiadura emekian ere, halduen bezala honeatzen duela, aldi honetan pausatu duelarik, ez da, bestaldian da. Aldi honetan berriz honeatu du, gibilan gero gena. Deia, jo haintzin pausatu zituen bere eskoak bela honen gainean. Eta hala, hartzen du beti hatsa halduen bezala Mikael Larramandraiek, eta Simon Lambert pres da hatik botearen joitigeko. 26 eta 17. Berriz abiatzen da. Gileko saioena ez da heltzen. Mikaelek erdian uzten du. Simonek ez du sare askauzitu behinan iskinaekin, eta hor berriz izanen da. Gibelat buruz, Mikael Larramandraia, nekez izanen da, eta ez du bilal izan. Sartu da berriz. Ez da itzuli. 10 punturen deskarta beti, berriz, 27 eta 17. Eta ala, Simon Lamerari beti berrogoietarik buruz, eta hor, ikusten duzue, Mikael Larramandraia oino sarian hartzen zuen, hatsa haltzuen bezala, eta zinez sofritzen du, emaiten ditu ahal guziak, baina nahi luke untsa egin bere trinketuntan, eta nahi luke lekua irabazi final erdietako, baina neke da, zinez, Simon Lamer untsasko ari dako, eta ez da hala libratzen egeran Mikael Larramandraia nahi luke bezala hasteko. Eta gainera, Simon gauzak
egiten ditu, ez du sake bortitza baina biziki untsa plomatzen du, eta gero jokoan ere beti hor da, eta beti biltzen. Eta aldiz hor gara, hor gileat, ginen notedea, ez da gina izan. Ikusten da, hala ere gilatzen manima da, gero gauzak zailtzen zaskola, baina ez du lortzen Mikaelek segiduan bizpailu kintze bortitz egitea. Eta hortareko, Simun hor da, eta goxo nahi da, plomatzen ditu, eta... Pausa bat hartzen dute ikure pilotariek, ogoita zazpi eta hemezortzietan direlarik, beraz, nako txakaldu dira. Ikusten duzu Mikael Larmandrai, baitu ez dela maitura behar ban ekeziak bere loturarekin, zenta ari da mosten tako pixka bat berriz ramollatzeko bere lotura. Iduriz ez du eskian untsa kausitzen edo minbera senditzen du pixka bat, eta aidatako batzuen berriz lekian emaiten. Kusiko, ze emanen duen. Eta nartean hola Simun ere pausatzen da, biskat, eta prestatzen da, ondoko kintzearen zata. Kusiko, Mikaelek, tako berri edo berritze horrekin, botetik bederen piskatu behago lortuko duen, zenta orain arte, indarrian barimada ere, ez du lortu. Beroketetan eta ikusi dugu Gileko sare honetan sartzen, benen partida hasiz denetik ez dugu hainitz ikusi. Are, ikusiko dugu. Ez eta partida ez den finitua, behatzi pundutan da, 18 eta 27, berrogoitarik urrunda, eta ez nezake egan dena badela iteko, baina oino bada bidea burua teltzeko. Sobera beso alde honetan, baina gero pumpea txarra indako Simuni, hala ere biltzen du. Airetik, horberan pausatzen, baina Simun hor da, ez indarra egin ziren, baina ezin du bilduari izan. Eta 19 garen puntua beraz Mikaelentzat. 19 eta 27 beraz. Bai, ari da hor biltzen hala ere. Oden azkertzen bali bada biskat. Ikusten duzu emezala irudian, zain irudi edera hor, airetik goxo-goxoa, beti paretari buruz, beti trabatzeko pareta horrek eta lehertzeko pilota, leheralazteko pilota. Bai, bizitasun ahondia. Bai, azkarren ondoko. Bizitasun ahondi bat eskuineko txoko ontarat, pumpeate indu eta gero eskuineko pareta onkitu. Eta Simunek ez du bildu izan, ara, zazpi ikintzen deskarta, ez da ondia. Eta iduritzen zaigu, ala ere, Mikaelek ono hobeago egiten alduela. Bere, hirugarren botia zen hor sartzen zuela. Hiru beraz Mikael Larmandraientzat eta 6 Simun Lamberentzat. Ale, abiatzen da berriz Mikael Larmandrai handiuntan botatuko du, beti erditik abiatzen da. Erdi. Biziki labur, minan erdian utzi du. Pausatzen eta Simun ez da heltzen ahalko. Hogeita bat garrena, 6 puntutan da, Mikael Larmandrai, ono bere gainean kondatu beharko dela. Eta behar eski ez du sobera untsa, zenta ikusten du, behala pausatzen entxatzen dela. Ordean, ez dakit, hori Simun hortazo hartzen balima da, uste dut Gileko xoko hortarat emanen dagoela pilota. Baina mementoan ala, sake eta arrestatze egiten balima du. Hori, domaia Gileko taula onkitu baitu, zenta ezkerreko paetatik bizikite diki inazen. Hara, berriz ere pausatzen nahi da. Moztu duzu karantzen zinura. Ez du beste eginen, uste dut. Hori... Zinortan beti jokoa, eta bai, untsasko. Eta uste dut zinez eski ez dola zontzaz, eta beti pausatzen nahi da. Baitake, untsa ikusten duzu, ikusi dugu ostean egiten nuen bezala lotura berriz antolatzen zuela. Hor ere, bizpa 3 puntu eta metia da pausuka hor, haintzin hortan, paretekin, jokatuz. Bistan da, esko ez duzularik alde, ez duela laguntzen. Behin hor da arasteko, beti urbiltzen da, goita 27. Hor ere, mozten du, eta bai, Simunek ezin du bildu izan. Hor ikusi dugu, sakean ere, ez du saiako indarrik eman. Zinez, eskoan badu arazo bat. Eta usuari da eskoaren hunkitzen, ikusten dugu bezala, eskoa hunkitzen du, eskualde batetaik eta besterat. Hoita 27 hor, erazten datzu eta frango gibelian zela ustien, zenta galtzen zuen hogoi eta bost. Hogoi eta bostetarik hor biltzen da, hor
Beraz, hemezortzi puntu egin ditularik, bakarrik Simonek zazpi egin ditu. Txatikatu du. Eta bai, hor ere, bai. xantza pixkat bere alde, eta hor, Mariuski, Mikael ikusten da, Rimasakari da, eta eskua beti hunkituz, eta ez da hoberenean, baina handa, emaitzaren aldetik urbiltzen ari da. Bai, ara, kezka horrekin behar behar, hobeago plomeatzen du pilota, zenta estian sobera inarriena izen, kasu egin gabe, eta hor oberatia da plomeatzea, eta lortzen du mementuan. Ea, Simono hartuko denez horietaz, dosietaz, airetik, eta heltzen da, bizi da pilota. Bai, pausatuko du, ara. Ez, Boikoan atik. komediak egiten zinuen bezala, Francis, hori da? Eta bai, horrek pausatzen Eta du. liuntan, Simonek ere erakusten du badakiela pausatzen. Hoita 8. pundua, ai. Bai, ukanen du lan bote biltzeko, zenta eskuin hori ezparimadu untsa, pentsatzeko da Simonek emanen dakola menean, jo dezan, osiz eskia ez dela sobera untsa. Simon aldatzen du pilota. Eta horrek ere eskien dako biztimena ez da gauza hona. Berri bat hartuko du, entxau. Pentsatzeko da, sobraze, pilota bizi bat hartuko duela, eta ikusten duzu bezala, oinoa Mikael Larmandraian lo bezala berriz arramoldatzen bere eskua eta bere lotura. Ikusteko zerbait, beste lotura hartzen du, aldeuntan. Ikusten du, ez dela urguna, emaitzenen aldetik, ostian 3 puntuetarat horbildu da, hoita zazpita, hoita lau, hoita sortzitan da, beti 4 puntu, ez da ezin egina, ostian 15 puntuen gibelana bazuen, eta bai bakarrik lauetan da. Da esku hori, nola duen, ahalbidetzen duen joiten, nola ere. Simon azteko pilota berri bat hartu du. Eta kusiko dugu nola sakatuko duena. Hunkita hunki, Mikael Larmandraik esku hau. Simon Lamer botian. Azpian, ezker, hona zen. Hori, idoga da, pilota hori. Pausatuko du, ez. Bigibelka, bai, zatzko mandako, ara. Eta hor egiten du, bizten dena, pausatzen du. Ez du sobera aukerarik, eta gero nekeziak honeatzeko. Taulat. Bizi da. Eta Simon briatia da. Eta ez du maite gibelkatzea, eta berriz 3 puntuetan da, Mikael Larmandrai. Hoita 5 egiten baitu, hoita 5 eta hoita 8, ikusi beharko, zinez buruarekin entzatzen da eta trinkatzerat tantoak Mikael Larmandrai, eta ez da haingizki ateratzen mementoan, beraz, ikusten dugu bere... Gainera pilota ez du aldatzen, oden berri hori atxitzen du, hori bitxi da. Simonen laguntzaileak ikusten du lainan nola pasatzen den jokoa, eta Simoni emaiten dazko ahalko batzu erraiteko nola aritu, baina zinez lan direan da, oino 3 puntutan da, eta beti presioa emaiten dako Simoni Mikael Larmandraiek. Sartzen da bai? Zinez emaiten ditu ahal... Sobera. Tarrapatan abiatu da pilotari buruz eta azpitik hartu zola iretik ez da erretx, eta Maneuski petio bat egin du. Nahi luke trenkatu ahal bezen fite, ez du sobera auturik eskuko arrazo horren gatik, baina ez sobera, etzen aukera oberena. Ritmoa aldatu da, hautsi da, ere, zenta beti pausatzen ari da Mikael, eta Simonentzat behar hobe. Ez balima ditu biltzen ere beti, ez da tanto luzerik, eta luzeak direlarik eran nahi du Simon atakan dela, eta Mikael ari dela gihilka, lasterka, pilota horien biltzen. Pompe berezi bat egin du pilotak estapenean. Iduridu ez dela hoin bizia, pilota hori. Edo hoztu den. Hosteko. Namler pompasaren ez... Pareta eta pausatzen. Eta bai. Binen hilago da pilota hori.
Eta Simon Lammerrek hautatzen du beste pilota biziagoko bat, biztan da nahi duela abiadura eman partida honi eta pilota honi, eta Mikalek sofritzen baitu labainan pilota biziekin. Eta beraz sekatzen du beste pilota bat nahi luke. Francis zu ezagutzen baituzu untsa pilota trebatzen ala, entxatzen ala, lila pilotak uste nuen, etzela entxatzen ala mukuan kontra, zer da zuzen... Nungo araulekin nahi dien, goazteko lehen ez ginuen sobera kasu maiten, eta behar ginuen gintuelaik entxeatzen gintuen, iduriz internazionaleko mail horietan ez da sobera haizu, nun gu eskualerian bezik ez giren haizan, hauzu ginuen. Hola eganen dugu, ez dela publikorik eta haizu dutela, Berezkoek hasteko beti hola egin izan dute, behar gauzak aldatzen dira, zenta horiek ere munduko txapelketetan nahi baitira. Baina, ez behar da pilota bat hautatu, beste ezin da. Gainera nahasiak dira, ez dira bereziki markatuak egoaldean egiten duten bezala, ordean ezin da jakin zointzen biziagoa edo gauzak aldeat egiten dira edo batez, eta ez pariman dira batez egiten, ordean behar dira entxeatu ikusteko. Eta gainera hola eskutan eta atxikitzen direlarik, hozten dira pilotak, ordean ez da, beti behar dira pumpa hazi ikusteko zertan diren. Eta artean Simon Lamberrek bere zazpigarren botea sartu du, beraz, goita hameketan da, eta ikusi dugu horre Mikael Larmandraiek pilota joitean zinez grimasa egin du, eta ikusten da pilota sartzen dakola eskuan, zinez airetik hartu behar zolarik. Eta Simonek biztan dena gauza bera egiten dako haino, eta horre aluen bezala Mikaelek, eta eskua haino rausiz, erakutsiz, zinez sarrazten dakola eskuan. Lamberrek pilota edera eta bizi da, ez du sartu alizan, baina ez, Mikalek ez du nehatu alizan, eta beti bere eskuari hunkika grimasa eginez. Aldiuntan Simonek berriz gaina hartu dako, nahiz eta Mikael Larmandrai hirupundu eta dat horbilu da, baina aldiuntan berriz ziloa egindu Simon Lamberrek, zazpi punduen antzuan baitu. Bai, eta Simon bere bidetik segitzen du, beti bezala, eta Mikaelek gainera orain zaitasunak baitu pilota arruntak joiteko ere, ordean biztan dena Simonentzat hobeago egitentzakola. Saka hori gibeleko sareak baina ez da heltzen. Pilota edera, gainera Txasko, ezker eman dio. Horretik. Horretik arruntut zein du, eta hori ere behar bat poto izan dena altzen. Kusiko dugu behar bat errepikatunean. Zinez bere eskua emaiten du, bere zangoen artean, zinez ez onda sofritzen duela gaizo Mikaelek. Ez horra ere eskapatu dako pilota. Eta hori biztan dena, Simonen alde, hogeita 13 garen kintzea, hogeita 13 eta hogeita 5. Erritmoa hautsia dute, baina Simon bide beretik segitzen du. Ikusi duzu hor, emeki abiatzen den irudi hortan, zinez Mikaelek sofritzen duela. Eta hor beti eskua hunkika eta... Abiatzen da Simon, pentsatzen du gireko sareat emanen duela. Ezker, ikusi baitu lamurtu zuela gireko bote hori. Eta, edera badu, eta sareat ez du sartzen. Astapenean sartzen zituen pilotak ez ditu sartzen, berak ere. Hor ere, biziki poliki taularat, bi pumpe egin eta berriz ere pilota edera Simonentzat. Simonek zeinen du, sareat ez azpian aldiuntan, eta berriz ere pilota erdian. Eta Simonek taula horak hilatzen du Mikael, eta aldiuntan zaila izanen da. Mikael, Simon menian atxitzen du. Ez parimadu lortzen ere, sarean sartzen. Beti manatzen du jokoa, eta Mikael beti defentsan. Eta nun berriz ere rikietzen du, baina aintzineko pilotaria izanki, gileko pilotariek zailak dira, bat edo beste bitzen aldira, baina kintze berean bospasai aldiz gibelatuz bildu behar diren pilotariek nekez egiten du. Buruz-buruka zinez bortiz da, Simon berriz abiatzen da. Azpitikoeti berriz. Horrezta... Guri buruz helu da, beraz Simonen dako beste bote bat, bere 8garrena izanen da.
Zortzigarrena eta hogeita hama bosgarren pundua, oino bos pundu gelitzen asko berrogoietara teltzeko. Hala, ikusten duzuen bezala guri buruz dinda pilota. Are, Simon berriz, oiotzen da. Ikusten duzuen Mikael Ramandraiek, Maleruski, pena duela, baina ezin duela hobekiago egin. Eta bere beste pilota bat sartzen dakona alabaina nahiretik hartuz. Are, bai, Mikael biltzen. Ara ere, ez da... Hor egiten da, entxatzen da, Simun, sareat, ez taularat, eta hor zaila, ezkerraz bitzen du, ala ere, Simunek zoitzeinen du, sareat, ez taularat berriz ere, baitaki, haintzineko pilotaria dela, eta biziki goxoki plomatzen ditu pilotak, berriz ere, eta aliontan sartzen dako. Sartzen dako, eta bai, ez panimada bat, bestia izanen da. Ukaiten ditu, lerroan, hiru palau pilota erdian, gauza batzuna iteko, orden prestatzen du, tantoa, lehenik urrunduz, Mikael, eta gero aski urrundu edo bizpairu aldiz gibela hazi duelarik, goxo-goxoan sareat emaiten du. Are, Simun, prest, bere oita mazazpigaren kintzearen egiteko, zendako ez. Are, abiatzen da, sakatzen du, altxatzen du aldiuntan sartuko da hori, sarean ez, eta ona, Zogondo untsa behatu du Espainimazen aintzinean pasatzen, baina ez? Etxein du, bortxatu du, eta Simon goxo-goxoan pumpasare emanen dio, Espainimada pumpasare ere, gireko zoko untarat dinda. Kusi dugu, bote berezi bat, zenta sarearen azpiko taula jo du, eta berriz joan da aintzineat, baina ez da sobra egon joan. Eta horra gaudia zer da, sekuran aintzinan pasatu balitz. Falta ala falterdi? Falterdi, ez? Uste nuen, Baina etzen lakorik, botia hona zen, Christoph Zogondo kuntza behatu du magaren aintzinan baita, magaren ondo-ondoan, biztan dena, magaren gainean, eta untsa ikusi du. Alde honean egon dela. Hori ere, lagu gaire, baina bitzen du. Eta aldi honetan tinkatzen biziki untsa, are Mikael entzatu da zerbaiten lortzen eskuin. Hor briatia da joitea, biltzen du, guziki puliki, eta aldi honetan Simunek dio pausatzen, horrek bipaeta egiten, Simunek biltzen eta xiloa ekin, aldi honetan xiloa bere alde izan da. Barkatu galdegindako, gertatzen da, somait aldi gertatzen da. Ez ardura, baina somait aldiz, eta gainera partida mehenian delarik, ordean aixeago beti, xiloa ere bere alde izaitea. Beti hor da, jekoa. Denen beharra bozurarik ez da sekuran zule alde. Usula gertatzen da. Hogeita emi zortzigarren pundua beraz Simon Lamberentzat, oino biga falta ditu berrogeitara teltzeko, eta behar ba egun zortzi aritzeko Batitia Dukazoren kontra. Pentsatzeko da Batitiak ere behatzen duela gure guainetan eta Peio Larraldek bezala sehorazia behatzen dutela pilor partida hau. Behazala, hien dako ere anteila ikusteko beren paretakoa nola hariko den. Eiek ere ikusten dugu sareetan Batitia Dukazu jindela trinkatuntarat asteuntan piskat trebatzeko, piskat bere izariak erraiten den bezala hartzeko trinkatuntarat. Eta baiko ustez, beraz, Simun Lamberrokaren du paretan, beraz, horretarazten dautzu eta... Jonden urteko finala. Hala. Beraz, horiek denak segitzen ahalko dituzue finala laurden hau bezala, finala laurdenak eta finalak, zenta Errik Kasenok errandauko bezala hirugarren lekua ere izanen da hogeita sortzian. Beraz, horiek denak segitzen ahalko dituzue zuzenean kanal duden, eta gero ere hastean zehar ere pasatuko dira partida horiek biztan dena kaboksa duten guzientzat eta webgunean ere. Simon Lamber. Taula bat aldiuntan xokoan eman du, bildu du. Pausatuko du, ez dare nahi du zinez sofriazi. Biltzen du pilota pinoz emanez eta Simunek taulatzen, plomatzen behar demezala. Mikaela iretik, Simunek zeginen du, pumpasaren txatzen da, ezkerat biltzen dako. Mikaelek, Simunek, ezkereko taula uketu du. Eta hor, pausatuz, bai,
Eta ez du bildu. Ez du bildu, zenta uste dut marraren gainean Entzun joan dugu dela. marra, marra entzun dugu. Naiz eta kaskoekin izan giren, iruditzen zaut, marra honkitu dugula, bai. Hogeita amasei garrena Milkar Draman Raientzat eta bestan da bere kanbiatzen duela pilotan, nahiago duela pilota goxoa bat hartu. Neke izanen da, nik ez ikusten dut nola teatzen alko del Mikael Darmandrain, naiz eta 2 puntu dituen bakarrik egiteko Simun Lamerek eta bortitz izanen da beretzat uste dut. Segitzen du Mikaelek, sakatzen du giriko sareat ez da zen, baina behartua izan da airetik hartzea eta pausatzen du, biztan dena. Eta kausitzen, Boro muru emaikatzaren aldetik, ez da hengizki, Mikael Darmandraientzat, ez du beste egiten hala, Zomagarrena duen, hola pausatuz egin duena, baina berba 7-8 bat egin ditu. Horiek ez ditut markatu egeran, botziak markatzen dazkot, berdinketak ere markatzen ditut, baina horiek ez dut bate ikusi. Hoita 7, entzatzen da emaitza halbetzen edera izaitea, baina haure laburraire eta bai, Christophe Zorondok epaileak altxatu du eskua. Ageri da, eskuan ez duela senditzen eta labur joiteko ez dela gai, zenta ez du senditzen eta behaz laburregi eman du bere 28 kitzeko pompe bote hori. Are, Simun abiatuko da bere azken botearen egitea. Azken, jaiten duzu bezala, entzun duzu gure laguna hemen Xabi erranduela, kantatu duela azken puntua zela, nahiz eta ez duena anitza aukerarik ukan kantu sartzeko, zenta berken dingita bat bakarrik izan da, 2etan, eta gero Maliruski zentzu berean joan da partida hau. Bai. Astapenean zentzu berean, zenta Mikael sobera bortxean zela, eta gero hasi da pixkat sartzen jokoan, urbildu da, eta hor gaizoa bere eskutik iduriz minartu du. Eta hor ditu ekintze handana bat egin, baina behante egizen, eta gero etzen gai kontinuan hartzeko eta joiteko pilota. Aldiz Simun, segitzen du bere bidea, beti behar duen bezala aplomatuz, ez da indarkari, pilotak atxitzen ditu ezkerra ire, horre pompasare, hainan gero budu, eta hori gauza bereziak entxatzen dituelaik ez ditu beti lortzen, eta hor ezkerra zentxatu da pipaetan egiten, eta ez du lortu eta falta egin du. Hoita 8 pondua Mikael Darmandraientzat, entxatu nahi luke 30 bat egin, bere trinketuntan, eta biztan da beste pilota hartu duela, mote lago bat. Ikusiko, hala ere, beso bizia du eta gileko sartzen delaik. Hala, sartuko da hori, gileko sare untan. Ez du ikusi. Aldi untan zaila izanentzako. Eta bai, hortan gelitzen da. Bai. Beraz, Simun Lamer izanen da Baptiste Dukazuren kontra eluden larun batean, eskulari pilota pro xapelketa untan. Hala, biba pilotariak, Mikael Darmandraiek, Maleruski, Simun Lamer beraz irabazdun, nahiz eta Mikael Darmandraiek biztan da baitu dela mehesimenduak, hastapenean biziki azkar hasi da, zuk erraiten zinuen bezala, biziki azkar hasi da, lehen bipunduetan eta behiroketan ere zinez indarka ari zen pilotaria, eta Maleruski eskuak ez dako atxiki, eta horretan gelditzen da xapelketa beretzat, domeia da, behar ba hubikiago ikuste egiten alko zuela bestaldi batez, midan. Bai, hor, zaila izan zako, ez dakit, hastapene ikusi duela beroketetan eta gaitzeko indarraekin, gogoaekin ere, eta gero biziki ontsa hasi du, 2-0 hasi baita, baina gero Simun ikusteko nolako pilot parrekoa zuen entxatu ditu gauzak plomatzen eta ezkertinkatzen, eta bestia enerbatu da bizka bat, eta Simun beti aintzina eder batekin izan da. Nahiz eta gero hasi den berriz urbiltzen Mikael, baina gero eskutik iduriz kaska bat hartu du eta zaila izan zako beraz partida horren bururatzen.
aldiz Simon Lambert, partida on bat egin du, entrenamendu on bat, eta helduen ebiakoitzeko edo laurumateko, kusiko ea forma beraekin ginen den, zenta hor, gauzak pixkat zailduko zaizko, zenta bat dukazu pentsatzetukoa da pilota fite ibiliko duela eta nahiko duen lekuan. Hala, emaitzen aldetik zer gaiten ala, partida bukatura berrogoi eta hogoita sortzi. Izan dira bederatzi bote Simon Lamberren alde, bakarrik hiru Mikael Darmandraien zat. Beraz, hastapenean aintzinean zen Mikael Darmandrai lehen 2 punduetan, 2-0 irabazten zuen, eta lehen berdinketa egin dute 2etan. Eta gero partida joan da Simonen alde. Naiz eta joan da 10 pundu bazituen antzura hogoi eta 5 irabazten zuen. Gero Mikael Darmandrai pixka torbilu da, 10 eta hogoita bat hamika puntuetara torbilu da. Gero berriz hiru puntuetara torbilu da, zenta hoita zazpi eta hoita lau ziren. Baina maleuski eskuko arrengura horiekin Mikaelek ez du hobekiago egin ahal izan hiru puntu endeskarkazta baino gutiago tipirazteko. Eta hogeita sortzitan bukatu da benetako pilota partida, bez hogeita sortzi eta berrogoi bururatzen da. Hala, beraz, ez dakit gure pilotariak guri buruz diren, hor bilan gelditu beharko dugun, hasteko, zuk erraiten zinuena ezagutzen ditugu, lau pilotariak ondoko 2 hasteetan nahiko direnak, zenta, heluna haste buruan izan dira, beraz, bi finalerdiak, beraz, Francis, zuen izan dira, lehenik 10etan? Hala, 10etan bez, barkatu, beraz, peio gixandut hariko da, peio lagaldain kontra, Bi peioak, beraz? Bi peioak, bi gazte, adimereko pilotariak, biziki, bortizki badazkitenak bera pilota joiten, bizandena abantaila peio lagalderi zenta mementoan ikusi dugun formaekin gaitzeko pilotaria da. Hala ere peio gixandut behentzatuko da, hori ez da dutarik. Eta horien ondotik behaz Simon Lambert eta Batitia dukazu, joan den urteko finala ere bantxa, behar ba. Simon Lambert biztendena badaki gauzak zailak izanen direla, baina Batitia dukazu rentzat ere lehen partida izanen da. Behaz beretzat ere beharko du bere ala jokoan sartu. Beti ere gu hor izanen gira, eta ementikat berba ustion apariatzaileak aipatzen baigin dintuen, berba kanaldudeko webgunean edo sari sozialetan ikusiko edo irakurtuko ditugu zoin izanen diren horien autuak. Hala, behaz horiek finalerdiak aipatu dituzu, benen lau pilotari horiek ere izanen dira finala egunean, zenta ostian erreten zuen bezala, izanen da partida bat ere hirugarren likuaren kondu, beraz aintzin partida gisa, hemendik eta hamoste buruan azaroan hogeita sortzian, beti goizeko 10etan, larumat goizarekin, lehenik hirugarren lekuaren zat izanen da, eta gero biztan dena 10etan edo ondotik finala nagusia izanen da. Hala zer gaiten algin nuen, gu hortan gelituko gira eriuntako, plazer handi bat izan da pilota klaskak entzutea, eta zurekin izaitea, Francis, mil esker handi bat? Mil esker zuri, mil esker kanalduderi, eta begiratu duten entzule ikusle guzieri, agian helduden larumatian berriz etorriko dira, numre handiagoan eta ohar batzu balima dituzte egiteko berriz ere erten dut, kanalduteko webgunean ala sari sozialetan ez du da, parioak ere balima dira ez du da. Frango zabalak gira. Bizia hazi behar dugu pilota eta neurri berezi horiek irauten balin baute, behar dugu atxeman nola bizia arazi gure pilota. Hala, mil esker hitza handi horiekin eta eder horiekin. Mil esker eta ikusarte. Ikusarte. Adio.